Neskak oso aspertuta nago, ez daukazue beste gauzak bat egiteko gogorik? Ni ere aspertuta nago, zer egin dezakegu zuen? Nahi baduzue pelikula bat ikusi dezakegu. Beldurrezkoa. Mama, nora zoaz? Inora ez, hazen egon. Gero arte! Usue dena ondo? Bai. Ziur. Bai, zorik arraro nabaritu dudala, baina jazta. Lasai egon, ziurazki erosketa batzuk egitera joan da. Neskak ni etxera joan behar naiz. Ni baita ere. Agur zuen. Agur! Managotxean, Nola joan zara? erosketa batzuk egitera. Eta nondo de erosketak? Egia kontatuko dizut. Eso. Atzo gertatutakoa kontatu behar dizuet. Zer gertatu zen? Baina etxaren beste jonak etorri arte. Beitu, hortik datoz. Neskak, askak! Zer gertatzen da? Bale, kontatuko dizuet. Atzo etxera joan zinetenean, amama etzera bueltatu zen eta sekretu bat kontatu zidan. Baina zine egin behar didazu ez diozula inori esango. Nire amamak esan zidan ilargi betea dagoenean, zugarramurdiko zorginak bastora atera egiten direla, zeremonia sataniko bat ospatzen dutelako. Eta esan zidan bihar gauean gure herriko mendiaren tontorrean akelarre bat ospatuko dutela. Baina, zure mama zorgin bat da? Ez, nire mama eta bere lagunei bete gustatu izan zaie zorginei buruzko abenturen berri izatea. Baina, eta zer gertatzen da zorginak batzen direnean? Zerbait esan dizu zure mama? Ez dakit ez ebez. Hala, baina ez duzu uste historia hau pizka bat irreala dela? Historia egia da, jendeak ikusi egin ditu. Nahi baduzu egunen batean, zorginen bila joan gaitezke. Bueno, baina kontu handiarekin joten bagara. Neskak, baina orduan zein egunetan eta zein ordutan aterako gara. Nire mamak esan dit, etzi aterako direla gaueko amaikatardia. Baina orduan igoko gara. Ni igo nahi dut. Bai, pues igoko gara. Bihar zeiretan herriko plazan. Bai, perfecto, agur. Eta zuen bihar zerra, pero non egiten. Ni ez dakit. Kaixo neskak, presa bete gotzeko? Bai, nik linterna bat ekarri dut. Ongi da, baina gauza bat argitu behar dizuet. Nire mamak izan dit inorei ez kontatzeko. Orduan igotzerakoa zaitu behar gara inork ez ikusten. Bale, lazo. Bale, guazen. Zer demontre izan da hori? Zer dinoz? Ez duzu entzun? Bai. Bueno, baina ez hitz egin horrela, madre mia. Baina ez badugu entzun? Neskak izilik egoteko. Neskak, non dago irati? Zoratzen zegoen ez da. Pues ez dago. Nola ez? Pues ez. Daituko dute. Irati! Irati! Etorri, argia jarraitu! Kaixo! Buah, begira zer ikusi dudane. Zer errara da hau. Ez dagatik deiarik ez. Neskak, lasai egon, arriba txikira besterik ez. Au! Ez da ikutu! Zer gertatzen da? Zortzigarren urtean hasi zen. Maria de Zimildegi izeneko emakume gazte bat Frantzian bizi izan zen ondoren Zugarramurdira itzuli zenean. Errituei buruzko historia kontatzen zituen, eta laster herrian zehar zurrumurruak zabaldu ziren eta bizilagunak zorginak zirela salatzen hasi ziren. 1609an Juan Baie Alvarado inkizidoreak erlijioari buruzko ikerketak hasi zituen. Horren ostean, 300 pertsona baino gehiago zorgin izatea leporatu zieten. Akelarretan elkartu egiten ziren deabroarekin gaueko bilerak dantza egiten eta sakrifizioak egiten zituzten. 1610an Logroñoko inkisizioaren gorteak fededun auto bat egin zuen, eta zorgin asko zutara kondenatu zituzten. Besteak espetxeratu edo penitentziekin zigortu zituzten. Gaur egun, herriak bizirik mantentzen du akelarretan ospatu ziren Zugarramurdiko koba ospetsuaren historia. Baita, historiako gertaerak kontatzen dituen zorgin museoa.